Txinak basamortu bat ustekabean berde bihurtu zuen. Eguzki parke handi bat eraiki ondoren. Eta hasieran arazo edo kostu gehigarri bat zirudiena, istorio liluragarri bihurtu da. Milioika etxeetarako eguzki energia sortzeaz gain, bizitza gehiago, biodibertsitate gehiago, tokiko ekonomia eta eskualde freskoago bat sortu ditu. Hasi gaitezen hasieratik. Kingain eskualdea, ia euririk ez duen eremu desertifikatua eta degradatua da. Non desertifikazioa urtero aurrera doan eta bizitza atzera egiten duen. Baina konturatu ziren, eguzki panela jartzen dituzunean, energiaren gainetik beste gauza batzuk ere lortzen dituzula. Lehenik eta behin, panelaren ondorioz haizearen abiadura 150 jaitsi da. Beraz, higadura asko txikiago da. Bigarrenik itzala dago. Panelak lurra eguzkitik babesten dute eta lurrunketa 150 murrizten dute. Hirugarrenik, gauez, osten diren azalera erraldoiak dituzu. Ezetasuna kondensatzen duten gainazaladia eta goizero intza moduan erortzen da lurrera. Tantaz-tanta egiten duen ureztaketa natural bat bezala. Horren ondorioz, panelen azpiko lurzoroak parketik kanpokoak baino 120 ezetasun gehiago dauke. Eta bat batean, lehen area antzua zegoen tokian, landaredia berriro agertzen hasi. Eta arazo zoragarri bat sortu zen, belar gehiegi zegoela. Ezin zen eskuz garbitu, hain azalera handia. Herbizidak ere oso gariztiak ziren eta zentzugabekeria. Beraz, beste zerbait probatzea erabaki zuten. Ardiak sartzea. Eguzkitar bazkatzen ari dira gaur egun. Etengabe eguzki parkean. Lurra ongarritzen dute, haziak garraiatzen dituzte. Eta diru sarrera gehigarriak sortzen dituzte. Eta diru sarrera gehigarriak sortzen dizkiete. 18 herritako 100 familiari. Plantak sortzen dituen lanpostu ez gain, aldi berean mikroklimaetako sistema eskualde mailan aldatzen ari da. Energiez gain, eguzki zelaiak biodibertsitatea, enplegua, akuiferua, karga eta desertifikazioaren atzerapen sortzen dut. Arrakasta kasu honek eta beste batzuek bultzatu dute Txinan. Hamarkadak daramatzana basamortuaren aurrerapenaren aurka borrokan. Txinako harresi berdea sortuz eta milaka milioi zuaiz landatuz eguzki panelak ere tresna gisa sartzera eskala handiko planetan. Desertua geldiarazteko eta baita lurra berreskuratzeko ere. Eguzki zelai bat leku antzua izan daiteke. Bizitzari gabea edo kontrakoa. Gauzak ondo egiten badira, eta hori nahiko erresa da, askok baieztatu duten bezala, eguzki zelai batek, nekazaritza zoru arrunt batek, baino biodibertsitatea handiagoa izan dezake. Ez dago goldelanik, ez monolaborantzarik, ez pestizidarik, ez herbizidarik, azpiegitura berde bihur daitezke. Naturguneak, insektuentzako babeslekuak eta ondorioz hegazti eta ugazunentzat ere belardi espontaneoak aniztasun handiarekin eta lurzoroak eta akuiferoak bizortzeko guneak. Gainera bereziki egokiak dira artzaintzarako. Landaredia kudeatzeko aukerarik logikoana eta ekonomikoena da. Ardiei itzala izatea gustatzen zaie eta itzal partzialaren ezetasun kondensazioaren eta haizearen babesaren efektu bera leku askotan gertatzen da. Erregai fosilak atzean usteko behar dugun eguzki energi fotovoltaikoaren edapen handian naturaren bizorkuntzarako aukera paregabea bihur dezakegu. Irtenbideak baditugu. Orain aplikatzeko garaia da.